Jesús, No, poate mă dă la calcare, destul, chiar
Asko gaur honetan, arki errainuz bete beri egurra, eta postu bitez gure bihotzak. Berpiztu dadila itxarotena. Erne beri indartsu bizia, eta iritsi beri zuzen bidezko bakea. Mundu osoa ibiltean eguratik egotan. Hona hemen, herri hona. Hona hemen, evangelioaren indarra. Hona Nazareteko Jesusen sendotasuna. Hona Jainko sortzailearen espiritua. Gure oihu garaiak, hainbat berren zartak ezbalirik geratzen dira. Baina ez zapatu, badakigu aurkitu egia, badakigu kontabide ez. Hau da, kreazioaren lehen gaua. Salbamen garai dugun gaua. Jainkoaren hitzak gaua udaberri bilakatu du. Mundua batzuen ez duen gaua, zapatu dirago. Ez dute izabia errezetatzen. Salbamen garai dugun gaua. Esklabotzatik askapenera igarotzeko bigarren gaua. Morrontzatik zerbitzura. Askapenaren gau nagusia. Herriak ateratzen, mendean dituzten herriak zuen. Ez gaitu pentsipenak enteratuko. Gure oihuak itxaropen oihu izan nahi du. Jesus Kristu dela oihukatzen du. Zergatik bilatzen duzue hilen artean bizi dena. Itxaropen gaua dugu, alaitasun gaua. Piztu da, Kristo bizina. Itxaropen gaua dugu, alaitasun gaua. Gaua luzea da, salbamen garai dugu gaua. Iritsiko da egun sentia, Kristo bere osotasunean. Jainkoak bere denbora hartzen du. Ez da gizakai ari zen. Ez du gizakiaren askatasunan pasatzen. Urratzak pixkanak ematen ditu eta horrela agertzen du bere zalbanean. Itun zahal osoa presaketak egin.
Jesusen jarraikoan prestaketan. Hau baita historiaren ikonia. Orain, itzuko ditugu biharko gaiak, salvamen historiaren une erabakiorrak aipatuko izkikite. Hartezugu, abita berezia, irtera liburutik itzuko dugun biharko gaiak. Israelak esklabotzatik askatasunera inarra ziren eta bertan Jesusen Paskua irudikatzen da. Gero, Jesusetan emango den heriotzatik biztu da irabazten. Entzun duzen. Genesis liburutik. Hasieran jangoikoak esan zuen. Egin dezagun gizona gure altz eta irudik. Eta izan bide, itxasoko arraian, zeruko hegazkian, etxeko aberian eta lurreko narazkian jaun. Eta egin zuen jangoikoa gizona den irudik. Jangoikoari irudiko egin zuen, gizazene eta emakume egin zituen. Eta berenkatu zituen jangoikoak eta nola esan ziren. Hasi zaitezte eta ugaritu. Bete ezazuen lurra, eta izan zaitezte beraren jaun. Menpere itzatzue itxasoko arraia, zeruko hegaztia eta lurrean dabiltzan bizidun guztia. Eta jangoikoak esan zuen. Begira, zuentzat ematen dizkizuet, lurraren azalean hasiak sortzen duten belar guztia. Eta hasiak sortzen duten aledun zuhaitz guztiak zuen janari izango dira. Eta belar ematen diet janari, lurreko pizki guztiei eta lurreko narazki guztiei eta arnazadun guztiei. Eta hala egin zuen. Eta ikusi zuen jangoikoa, berak egindako guztia eta oso ona aurkitu zuen. Jaunak izanak, Irteera liburutik. Egun hanietan jaunak esan zion Moisesi. Zer ari zara nire honetan? Esan Israelaren abila betezera. Jaso zuen zure marina, zabaldu zure eskua itxasgainean eta erdini egizu itxasoa. Israelaren itxasgaruan esan betezen onik guzti bat. Nik Egiptotaren bihurtzak gogortu ditut, ondotik jarraiki ezazuten, eta aintzaz beteko noiz faraonen bizkar eta
Moisesek zabaldu zuen eskua itsasoarena, eta jaunak gaur guztiak haize indartsu bat bidali zien itsasgainera. Lehortu zen itsasoa, eta apilak erdiri egin ziren. Israeltarrek itsasoan barrena sartu ziren, onik guzti gabe. Bitartean, urak ezker-eskuin arrazi zitzaizkiela. Egiptorrek atzetik jarraitu zioten eta itsas barrura sartu ziren, Faraonen zaldi eta gurdiak beren gudarirekin. Egun sentia, jaunak usu eta lanuzko inarekin begiratu ziren Egiptoaren gudari taldeak, eta zehar elkaratu ziren gudari talde guztia. Gurdien gurdiak korokatu zituen eta doi-doi egin zitezkeen. Egiptoarrak oihuka hasi ziren. Goazen, iez Israelen handik, jangoikoa beren alde duteta eta Egiptotaren aurka. Jaunak nola esan ziren Moisesi. Zabaldu ezazu eskua itsasgainera, eta bi urtez urak Egiptoaren eta haien gurdi eta zaldizkoen gainera. Zabaldu zuen Moisesek eskua itsasgainera, eta egun sentian itsasoa bere lekura bihurtu zen. Egiptoaren ihes egin nahi izan zutenean, urari aurra ezkorria aurkitu ziren, eta horrela amandu zituen jaunak Egiptoarrak itsas barruan. Bihurtu ziren urak eta eskal zituzten gurdik, zaldizko eta Israelaren atzetik itsasara sartu zen Faraonen gudari talde guztiak. Ez zen bat bakarrik ere ezinik atea. Israeldarrak berriz, oinik guzti gabe igaro ziren itsasoaren erdizatik, urak ezker-eskuin arrezen zituztela. Egun hartan, atera zuen jaunak Israel Egiptotarren eskuetatik. Israel Egiptoarrak hilak ikusi zituen itsas bazterrean. Eta jaunaren eskuin indartsuak Egiptoaren kontra egin zuen ikusiz, Israel jaunaren bete izaten hasi zen. Eta herriak siriztu zuen jaunaga eta haren zerbitzari Moisesen da. Orduan Moisesek eta Israeldarrek abesti bat kantatu zioten jaunari. Jaunak esana, Isaías profetaren liburutik.
Mintzola jauna. Egarri zareten guztiok zatozte uretara. Dirurik ez duzuela bere bai. Zatozte, erosi garia eta jan ordaindu gabe. Ardoa eta esnea utxean. Zergatik gastatu dirua janari ez den gauzetan? Entzun niri, entzun eta ondo jango duzue. Janari gozoa atsegina izango duzue. Erne belarria, etorri nigana, entzun eta bizkopeko zarete. Betiko ituna egingo dut zuekin. Davidi agindu nion agintaritza. Berau egin nuen nire testigu herrien aurrean, jabe eta nagusi herrientzat. Ezagutzen ez duzuen herriari dei egingo diozu. Eta ezagutzen ez zintuen herrian lasterka etorriko zaizu. Jaunagatik, zure jaungoikoagatik. Zu goratzen zaituen Israelko santuagatik. Bila ezazue jauna aurki daitekeen artean. Hotxe diozue hurbil dagoen artean. Gizon bihurria utzi beza bere bidea, eta gaiztoa bere asmoa. Itzul beri jaunaren ana, eta errukituko zaio. Itzul gure jangoikoaren ana guztiz errukioak baita. Nire asmoak ez dira zuen asmo, zuen bideak ez dira nire bide, dio jaunak. Lurretik zerua bezain erruki daude nire bideak zuen bideetatik. Nire asmoa zuen asmoetatik. Euria eta elurra zerutik haizten dira. Eta ez dira berriro are itzultzen, lurra ernatu eta leherrarazi gabe. Ereiari hazi eman diezarion eta jaleari ogia. Hala izango da nire ahotik ateratako hitza. Ez da nidana utxik utzuliko, baizik egingo du nik nahi duena, eta beteko da nik agindutako. Jaunak esanak.
San Pablo apostoloak erromatarra. Zenidea, bataiaz Kristo Jesusin lotuak izan garela. Haren heriotzari lotuak izan gara bataioaren bitartez, berarekin heriotzan olbiratuak izan gara. Kristo hilen artetik aitaren aintzaz Kristua izan zen bezala, gu ere biziera berri batean ibil gaitezen. Izan ere, gure izatean berarekin bat egin baldin badago arena bezalako heriotzean, berdin egongo da arena bezalako Kristueran. Ezagutu dezagun, gure antzinako gizona Kristorekin gurutzintzako izan den. Bekatuzko izaera hau ezerestua geldizerik, eta horrela guk ere bekatuaren morrontzatik askatuak izan gaitezen. Norbait hiltzen denean, bekatutik askatua gelditzen daite. Beraz, gu Kristorekin hil bagara sinisten dugu bizi ere berarekin biziko garela. Izan ere, badakigu Kristo hilen artetik piztu zen ezkero, ez dela berriro hilko. Heriotzak ez du harengan gehiago aginterik. Haren hiltzea bekatuarentzat behin betiko hiltzea izan baitzen. Eta haren bizitzea jangoikoarentzat bizitzea da. Horrela bada, zuek ere eduki itzazue zeuren buruak bekatuarentzat hilak bezala eta jangoikoarentzat biziak. Kristo Jesus gure jaunaga. Jaunak esan. Zutik bezatzen gara, aleluia. Azteko lehen egunean, Jesukristoren ebangelioa San Lukasen digurutu.
Asteko lehenengo egunean, Maria Magdalena hilobira joan zen goizean goiz. Artean ilun zegoela eta harria hilobitik kenduta ikusi zuten. Orduan, Simon Pedrorengana eta Jesusen maite zuen ikaslearengana itzuli zen lasterketa eta esan ziren. Eraman dute jauna hilobitik eta ez dakigu non jarri duten. Atera ziren orduan Pedro eta beste ikaslea eta hilobirantz abiatu ziren biak batera zihoazen lasterka batean. Beste ikaslea Pedroan arinago zihoan eta lehenago iritsi zen hilobira. Barrura begiratzeko makurturik ohal zerrendak lurrean ikusi zituzten, baina ez zuten sartu. Iritsi zen area atzetik Simon Pedro eta hilobian sartu zen, ohal zerrendak lurrean ikusi zituen, baina Jesusen burua biltzen egokitako zapia ere han ordea. Ez zegoen oian zerrendarekin batera jarri da beste toki batean bildua baizik. Orduan, sartu zen beste ikaslea ere, hilobira lehenengo iritsi zena. Ikusi eta sinitsi egin zuen. Izan ere ordu arte ez zuten ikasleek ulertu liburu santuak dioena. Jesusek hiltzen artetik piztu behar zuela. Bizitza eman bizitza doa bezala, doan hartu du bizitza. Eta berez sortzen zaigu arurarotek bizitza behitatzen. Eta bizitzaz disfrutatzen. Eta Biblia azalaren terrazak eguraldi honekin betetzen direnean. Eta ondartzak ere betetzen direnean. Edienek joan etorriak bai inguruan elkartzen. Zuaitzak lorez eta oso ditugunean egunan osatzen dutean. Familia eta lagunak kartzen dira izan. Berez, bizitza disfrutatzen dugu. Zenbat bizitizun ere. Bizitza eta bizitzeko gogoa egunero berritzen da. Hori da, bizitizun. Normal da, zugarri. Horregatik, kontrako bizitizuna dela beldurtzen gara gaixotasunarekin. Gaixotzen garanean, edo eriotzak inguratzen daitunean, edo zan genezake bizitza eta eriotza ostari berean lotuta aurkitzen ditugunean bizitzan, gure bizikoza mugatzen digutenean, hainbat eta hainbat gizon emakumearen bizitza gaizki erabiltzen dituztela
Eta pandemia honetan ere bizitza, ez dugu gustokoa. Zaude, eta maskarinakin tarteak gordez, eta benetan bizitzerak erabiltzeko jaio. Zenbat egoera horrek, zenbat injustizi eta desberdintasun nabari honetzen dituen. Zenbat gure egoera horrek, zenbat injustizi eta desberdintasun ezkutatzen dituen. Eta futbolak estaltzen dut. Horrezko, argi ilunak ditu bizitzak. Ez da, horrezko. Nola bukatuko otela dena. Zaten gure buruari, nola bukatuko otela dena. Nola bukatuko otela ez ni, eta nola bukatuko otela mundua. Gaur ospatzen ari gara badu zer ikusia gure kezka guzti hauekin. Argiak garaitu du inguruna, gure ari gara esaten dut. Argiak garaitu du inguruna. Munduaren ilunpean argi handi bat piztu da. Gau iluna argitzen duen tximista bat bezala. Egun betearen, egun sentia bezala. Zerbait berria piztu da. Eta aspalditik gure gabana iritsi den oihu bizi emailea, argi emailea dago. Zergatik zabiltzate hinen artean bizi denaren bidea ez dagoen piztu da. Horregatik guretzat denboa izan zenbatan izarrakikatu dugun, behar bada eskartuak ere bai, zenbatan izarrakikatu dugun eta errakikatu beharko dugun gure bizitza. Horregatik guk esatu dugun inoiz ez da beran, gure bizitza erdela edo motela edo eskasa. Egon moteltzen da beran edo berritzen. Gure fedearen birikak esango dugu, espirituaren arnazez betetzeko. Gure bataileko guretan, gure kristau kompromisoa berritzeko. Hola entzun dugu ez da. Pablok esaten ziren. Garaiko berdiak batailoaz Kristo Jesusen lotuak izan dela, no? Haren eriotzari lotuak izan dela. Kristo hilen artetik aitaren aintzaz piztua izan zen bezala, gure bizira garri batean hilen egitzen. Bizira garri bat, Kristo izatea, bizira garri bat, argiz aitxarotanez, amaitasunez dutea. Bataioan bizi berrirako jaio ginen, gau, berritu dezagun, konfiantza hori, ez da, goiko gadegun konfiantza hori, Jesus kondaren gadegun konfiantza hori, gure bataioan berritzea, ez da. Kristo izatearen poza, horretu dezagun. Eta gogoratu dezagun lanak hartuko du bere sendotzen, ez da. Gogoratu dezagun sendotzak ere testigu egin behituela, bizi berri honen testigu egin behituela. Beraz, hori dagoen egingo duguna gure bataioaren agindua berritu, denek lara horrekin batera, eta gero, sentotza egingo dugu, hortarako nordesei eskatuko dio, lan aurkeztuko bere egoera, berarekin prestatzen dizko. Gaurko ospakizuna, festagotza, egun arai bat festa ospakizuna da. Askotiko festagotza gaur gauza bat gehiago errezteko. Gure taldean daukagu Eskabal Aramartinovic,
duela 4 urte inguru etorri zen Bosniatik, bere familiarekin, eta gure herritarrak bihurtu da. Hemen ikasten du, euskarari oso egiten du, zer guretan bat da. Eta bere ibilbidean pauso bat gehiago eman du. Berak aukeratu du, sendotza hartzea. Egun batzutan altarrekin aldeak, euskal bidea ikusten, eta denontzat egun posgarri bat. Zorionak. Jainkoaren hitzaren argitan, Jesus Kristuaren berri on posgarria sinesten dugun. Batean zehar aldatu ditzan abetu dugu. Eta gure sinestenaren horren egin. Aurten erabezian, aurkitzen eralako, eta sinesten aluzikutuzan jarko durako gure honetan. Gure honetan, paskoa diazkean, aurrako batean dira. Guk ere, horren horretatik hartu dugu gure batean horretuz eta ezkerrez. Horain, gura, edin gatu dugu. Candela Cristo.
Orain gure bataioko aginduak berrituko ditugu, oroituz esaten dela inoiz ez da berandu, gure Kristo konpromisoa bakitzen. Orain beraz, kandidat berrizak iztu, eta berrituko ditugu gure bataioko aginduak. Argi zutituta, zutik garririk dugu hau. Uko egiten handio zuen, jainkoa bukatzea den pekatuari, munduan pekatuaren ezaugarria den gaitzari. Egia den itxukeria den utsegiteari, maitasunaren aurkakoa den indarkeriari. Uko egiten handio zuen, maitasunik eza agertzen duen bereko ekeriari. Bai, uko egiten dio. Uko egiten handio zuen. Zuen gorroto eta bekaizkeriei, zuen alperkeri eta jolabarekeriei, zuen berbur eta fidakaizkeriei, zuen ilunaldi eta siniz gaizkeriei, asogu ezari, bai, uko egiten diot. Orain, sinizmen aitormena abestuz erantzeko dugu. Sinizmen aldezuk jainkoa eta posteguna, zer horren egitea, bai, eta itaren eskuinan dela, eseririk dagoena. Sinisten aldezuen Espiritu Santuan, jaun eta bizi ematean, Eliza Santu eta Katolikoa, Santu elkartasuna, bekarren barkamena, inen biztuera, eta betiko bizitza. Hau da, gure fede, hau da Elizaren sinistea, goraki aitortu duguna Jesu Kristo gure Amen.
Zebide maiteak, nire batean egin dezakegun otoitz jaiko aita ahal institunari, gazte honen alde. Honek bataioan bizigarria zuen, eta jainkoaren alaba egina izan zen. Orain zendotzako sakramentua hartzea dago, eska dezaiogu jaunari, eman dezaiola Espiritu Santua, eta berak zendo dezala berengoen ugariz, bete dezala honen bihotzak, eta egin dezala Jesu Kristoren antzeko. Jainko aita horretan beti Jesucristo gure jaunaren aita, gurez eta Espiritu Santutaz, bizi berritu dituzu, bizi berritu dizu zentezen dio, entzun jaunak gure otoitza, eta bidalezazko honek gakia Espiritu Santu gaudintzen dira. Emaiozu jakin duri eta dimen Espiritu, konsedu eta sendotasun Espiritu, ezaguera eta otoitz Espiritu, eta bete ezazko jaunaren bentor Espirituz, Jesu Kristo gure jaunak bitartez. Amen. Lara, hartzazu, zaugarren, Espiritu Santua jangoikuaren doaia, jauna zurekin eta zure espirituarekin. Orain, abestu dezagun eskerrak ematen jangoikuari, eskerrik asko jauna. Bizitzen ari garen giroa, gizartea adorea, eta itxaropena izan
gure herrian justizia, bakea eta bizikidetza lortu ditzagun. Etorri zaigu jaunari, Biztuerak erakarren esperientzia ikusi da munduko behartzea, era berezia, kristau erasotuak, errefuxiatuak, gogorkeria eta gerraren kaltetuak ditugu gogoan, eta gure artean ditugu behartzue, etorkinak, lanibade garenak, izan dezatela gure laguntza. Eskari ezaigu jaunari, azpeituko gure parrokiaren aldean, sekular, herri oso eta maiz. Idate zegula federazio, itxaropenen amai eta maitasunean egin. Elkarbizitza bat izan. Eskari ezaigu jaunari, Euskal Zerbitzako Jesu Kristuko
espiritu horrek berak esan da egiten dituen izan. Berak, saltua izan zen gauan, ogia eta zuri eskerrak egonez, zatutu zuen, eta bere ikasletu batzatu zen. Hartza zuen, eta jan guzti horretu, aurrere gorputzen zuen zat, emakume. Berak egin gaitzala, zuretzat betiko opari. Zure aukeratuekin zerua iritsi dezagun. Lehenengo, Ate Maria Belgikoaren ama, betu bikiniarekin, zure apostolu eta martin doantzuarekin, eta santu guztiekin. Dakigu, hauen bitartez zure laguntza izango dugula du nahi eta beti. Zurekin paketzen gaituen oparia, izan bedin jauna, mundu guztientzat, pake eta sartuna. Mundu honetako hilarrian, sinismenez eta maitasunez, bete ezazutzen izan. Zure zerbitzari Francisco eta Santua, Bortzai guztio, Baitzak, Zorrak eta zurea den herri osoa. Eta zuekin duzun herri osoa. Entzun, bihotzonez zure aurrean eta daukazu, deitu dituzun familia honetako hilakoa. Bereziki, Enrique Ibarrio eta Santi García zure zerbitzaileak eta hilako guztiak. Aritzazu zuela pegiaren atik, berrokizak izintu arren, Jesucristo gure Pablaren bitartez, eronen eskuz ematen nahi
Cristo nel nostro
Amen. egin dezakegu itoiz. Jainko eta bazkoko aurrera hau amaitzea. Izu ezazu zure maitasun espiritua eragira. Azkoitiko parrokiaren jarri ospatu dugu Azko sakramentua. Eta zatiturik dagoen mundu honetan bat izanik
igandean